Instagram gehien bat erabiltzen dut. Eta, bueno, kontzertuak iragartzeko, kontzertu baten argazkia hartzeko, pixkat otako, musika inguruan, pixkat informazioa emateko, baita ere eskuixatzeko, erabiltzen dut. Eta baita ere, mezuak jasotzen dizkibut askotan Instagrametik eta hortikan oso sortzen dizkit eta erabiltzen dut. Bateak aurretiko eta gero jotzen dut argazkik eta generalen bai, ez azkenen bai espresatu nahi etena futbola gehien bat talde kirola da ez eta benetan ikuste taldekoak atatzen gehala, gutxi batzu da deni bakarrik atatzen naizena eta gehien bat hori espresatzen nahi eta azkenen talde bat gehala irabazten dugunan badenak irabazten dugula eta galtzen dugunean berdin ez, nik garrantzi handia ematen diot horri taldeari eta inguratzen duten jendeari eta gehien bat hori espresatzen dut. Beraien helburuan balitz bezala, aztea eta isiltzean. Tiro, justizia ukatzen dugun aldiro, gure helburua bakarra delako, inigo cada kaso nintzean. Hiltzuten inigo cada kaso askotan pentsatzen dut, gutxi gara bile behar den, baina hala ere beti gaude, ez? Beti gaude telefonoan mendize, bai WhatsAppa, asko Telegram erabiltzen dut bai, beti begira, ez? Zer dagoen, edo zer gaur, baita ropa erosten gure, bai, nahi hon nuke gutxi gara biliko gara egia zen. Askotan esan dut, gaur ez dut erabiliko, azkenean, beti da. Lausotu zan ikusmena, galerna sartu zan bidazoan ahotik barrena. Emaitzan kerrena konpone zinena talare, gobernadoreak eragotzi zezakena. Erruzitzei gabe aipadez aur eskumena, Josu guardia batek hiltzun baino ardura zeinena. Ez da kortatzen dena, 36an jaio zan 78ko erregimena. Garen disko atea genuen eta topea hitu ginen jotzen, urte osoa. Eta nik pasan unia urte osoa WhatsAppi gabe. Eta orduan, hasiera baten honitzen mobil, guain dara urte batzutako mobil oitako batekin. Eta pasazian aste batzuk eta pensatu nuen, jode, zer mona, hon. Gustoan, eneukan WhatsAppik, eneukan Twitterrik, eneukan Facebookik ez da ezer mobilen, baina ni gustoan, joan kaletikan, guten nintzen trenen, ikusten nun jendea, ikusten nun paisajea, esaten nun, ostra, hemen obrak daude eta 2 urtetan ez kontuatu. Ez dakit, holako gauzak ez. Eta egia da, hortiken urtebetea edo geixeo, berriz egin behar izan nula presioan gatik. Azkenen, zaila zanekin komunikatzeare bai, eta nik esaten nuna zan, eta guain dela 2 urte nola egiten genuen. Loretu da marinarezkio 40 aldiz, Zabalkoitako barandei 40 bider barniz, amargo ditu resalak beste behin eta berriz, margotuko zaila zalai batetan hoxe da giltza, historia kantetan jarriz, justiziaren esan nahi aurkitu nahian gabiltza, memoria idatzi nahi deuta letra larriz, etorkizunari zuzen behidatzeko balditza.